diruaz gutxi hitz egiten omen dugu. Are gutxiago soldataz. Baina hemen ez diegu alako gaiei izkin egiten. Gutxieneko soldata aztertuko dugu gaur, eta gehienezkoa. Hasteko, oinarrizko errepasoa egingo dugu. Soldata, pertsona batek bere lanaren truke jasotzen duen diru kopurua da. Hori aldatu egin daiteke, lan egiten duen sektorearen, posizioaren eta aintzinatasunaren arabera. Eta noski, soldatak eragin nabarmena du pertsona batek ondasun eta zerbitzuak eskuratzeko duen gaitasunean. Erraza da ideia ulertzea, ezta? Baina orain, beste kontzeptu batzuk arakatuko ditugu. Lehenengoa, hauze. Gutxieneko soldata. Edozein jardueratan, lanaldi oso bat egiteagatik enplegatzaileek langileei ordaindu behar dieten gutxieneko kopurua da. Herrialde askotan, legez ezarrita dago eta erregulartasunez egunaratzen da bizitzaren kostura egokitzeko. Hala ere, leku batzuetan gutxieneko soldata hain basua denez, ez ditu pertsona baten oinarrizko beharrak asetzen. Espainiar estatuan, hileroko gutxieneko soldata garbia, 1.080 eurokoa da gaur egun, 14 ordainsaritan banatuta. Beraz, urte osoan eta lanaldi osoz lan egiten duenak, 15.120 euro jaso beharko ditu gutxienez. Eta, Frantziar estatuan, zer? Aldea nabarmena da. Bertan, lanaldi osoan ari denak 1.709,3 euro jaso behar ditu gutxienez hilero. Hori bai, 12 ordainsaritan banatuta. Urte osoan lan eginez gero, 20.512 euro. Bi kasuetan, lanaldi osoa baino denbora gutxiagoz lan eginez gero, dagokion ehunekoa aplikatu behar da. Esaterako, inork lanaldiaren herena eginez gero, gutxieneko soldataren herena izango da dagokion gutxienekoa. Eta orain, gaiaren beste aldea. Ba al dago gehienezko soldatarik? Egia esan, ez. Gure inguruko herrialdeek ez dute halakorik arautzen. Lan edo funtzio jakin batzuetan ez bada behintzat. Aldeko zein kontrako iritziak daude. Bien errepasoa egingo dugu. Aldeko argudioak. Bat, desberdintasuna murriztea. Gehienezko soldata ezartzeak diru sarrera altuenen eta basuenen arteko aldea murrizten lagundu dezake. Eta gizarte justuago bat sustatu. Bi, egonkortasun ekonomikoa. Diru sarrerak mugatuta, ekidin liteke aberastasuna pertsona gutxi batzuen eskuetan egotea. Baita, baliabideen banaketan sortutako desoreken ondoriozko krisi ekonomikoak ere. Hiru, birbanaketarako pizgarria. Soldatan muga bat ezartzean gehien ordaintzen duten enpresek dirua aurreztuko lukete. Eta aukera izango lukete jende gehiago kontratatzeko. Eta orain kontrakoak. Bat, produktibitaterako pizgarria. Gehienezko soldata ezartzean ambizio profesional eta ekonomikoari mugak jartzen zaizkio. Horrek eragina izan dezake produktibitatean eta enpresa garapenean. Bi, talentu ihesa. Diru sarrerak mugatuta badaude, gaitasun handiko pertsona batzuek beste herrialde batzuetara jo dezakete soldata handiagoen bila. Laburbilduz, gehienezko soldata ezartzeko aukera gai konplexua eta polemikoa da. Baina halako gaiez eztabaidatzeak gizarte bidezkoago bat eraikitzeko bidez hausnartzera eramaten gaitu. Zein da zure iritzia? Ekonomia ulertzeko laguntza pizka bat eskertzen baduzu, badakizu, arpidetu! Urren arte!